Gasteiztartasunaren irudikapena. Gasteiztartasun jaizalea. Hemen, estatuanen ondoan, ezkontza bukatutakoan eta bat, bilduko ginela santziatenean, bi gauza, persona bat eta aleazio bat etorri zitzaizkidan gogora. Pertsona, Zalduondoko Zeledonio Altzola eta aleazioa Brontzea. Zeledonio Altzola Zalduondon jaio zen 1786an eta Gasteizen Zapa kalean, hortxe, bizi eta 1876an hiltzen. Pertsona umoretsua izan omen zen bera, gaurko pertsonaiaren inspirazioa. Neure buruari hauxe galdetu nian. Zalduondoko herrian, euskaraz egingo zen, 19. mendearen lehenengo erdian, Luis Luciano Bonapartek egindako euskalkien mapa begiratu nuen. Mapa hori 1873koa da. Eta hor Zalduondo eskualde erdaldunean dago, baina euskararen mugatik bertan. Eta Zeledonio Altzola mapa hori egin baino 77 urte lehenago jaio zen. Gasteizen bete gau dira hau? Bueno, a ver, Zeledonio Altzola mapa hori egin baino 77 urte lehenago jaio zen. Orduan, ez da astakeria pentsatzea behar bada gizonak, personajea inspiratu zuenak, behar bada euskeraz jakingo zuela. Hori personaz. Brontzeaz, bi gauza. Brontzea gogorra da, esan beharrik ez dago. Eta 3. postua adierazten du, dakizuen bezala, brontzezko domina. Gogortasuna eta brontzezko domina. Gu badakigu gogortasunez gogor jokatzen. Euskerari gogor eutxiko diogu, baina badakigu baita ere malgutasunez jokatzen. Eta orain arte bezala, orain arte kantatu dugun bezala, kantatuko dugu Zeledón ha hecho una casa nueva con ventana y balcón, bai? Estatuanen inguruan, estatuanen inguruan, hiri honetan, euskal herri honetan, euskaraz jardunez gero, datozen urteetan, brontzea zilar bihurtuko da, seguro. Eta egunen batean, dudarik gabe, urrea bihurtuko da. Ez dakideana da, Ama Virginia ere animatuko den. Gora euskara!